Bai, hombre, nik uste laguntasuna eta konfiantza edozein bizitza espektroan importantea dela iraun bardun zerbait eraikitzeko, hori argi dago. Gero nik esango nuke ere bai, guri 34 urteren bueltan gaude. Eta nik bizi ja 16 urte jotzen, nik uste ere gure garaian, beti hau ematen du karka bat astenaren ari dela hitz egiten, baina gure garaian nik uste gauzak hasten ziala zentzu honean eta txarrean batzutan inolako espektatibari gabe. Orduan taldea bera laguntasuna bizipen horiek zian, ez? Taldeak ematen zizun aportazioa. Orain, zorionez, nire ustez batzutan edo tamalez, irutzen zait, jendea musikaren munduan sartu nahi duna edo askoz argiago dauzkala gauzak hasieragotik, biztan da gaur egun dauden ze kalidadezko proiektuak ze jende gaztea daukaten bertan, osea ikusgarria da. Eta nik uste ere, bere garaian oso era naturalean eta inolako, presio ez da hitza baino, bai, inolako ambizio estremori gabe hasitako zerbait, naturalidade horren baitan garatzen da, eta naturalidade horren baitan ere zoaz talde bezala hobetzen, eszenatoki berriak ezagutzen, diskoak ateratzen, eta biografia hori pilatzen ez, nik uste bi gauza horiek diala, Madeleinen ezaugarri nagusiak naturaltasuna eta espektatibarik gabe sortu zan horren hazkunde naturala ere bai.